momenturik politena txupinazoa da. Jendea kalera ateratzea eta kalean bertan bazkaltzea, edo dantzatzea, edo peinekin joatea. Ez dakizula zer gertatuko den hurrengo momentuan, eta hori da nire gustatzen zaidan momenturik politena. Ez jendiakin bildu, elkartu, igual askotan egoten etzean jendiakin, oteko ez, egun horietan jende guztia teatzen da kalera. Bueno, yo las fiestas de Irún pues las vivo evidentemente en familia, ¿no? Las vivo con mi mujer, con mis hijos, desfilando todos en el alarde, pues el alarde de Irún, vamos. Bueno, jaiak denok uste dagoena baino askoz garrantzitsuagoak direla, ez? Alde batetik, balio dutelako gure eguneroko bizitzan nolabaiteko parentesi bat egiteko, lan mundutik aixiardiraren mundua eta festaren mundua pasatzeko. Euskal Herrin gaina uste dut, herriko jaiak beti izan dutela kutxuneko politikoa, ez, errebindikatiboa, ez diala festa bakarrik. Eta ni feminista bezala ere hola bizitzen saiatzen naiz. Nik uste dut momentu bat baino gehiago dagoela, ez? Eta Iruñako herritarrontzat oro har badudela momentuak agian kolektiboagoak direnak, ez? Edo jende askoren artean konpartitzen ditugunak emozionalki beratsak direnak, eta hemen esaten zaie momentikoak, ez? Jaiek balio dezakete herrian kohesio soziala indartzeko, zure herriko jaia dianean oso zure herrikoa sentitzen igual, ez? Izan daiteke lagunekin bermutean egotea, marianito bat eta frito bat hartzen, edo izan daiteke hori jarauta sentainue txaranga jarraitzea, entzutea, dantzatzea beraiekin edo Gaztelu plazako txistua, ez? Egia esan, kanpoko jendearentzako eta guretzako ere bai, hasieran oso arraroa izaten da, ez? Horrelako musika entzutea, martxa, desfilea, baina egia esan behin barruan sartzen zarenean, soinuak, musikak eramaten zaitu eta Orduan, feminista moduan nik ikuste ditut jaiak bai, beste momentu bat lan egiteko baita ere, azkenean. Guk aspalditik ez da genuen emakume talde bat nahi genuen lain. Batez ere, feminismoan aitu gehanan artian askotan komentatzen genuen. Oso nahi izango zen emakume talde bat sortzia. Hasieran jendiei da raro itezitzen jonez, 14 urtean dituna hasi nitzanen argitatzen da raro itezitzen jonez, neska bat argitatzen ikustia orduan. Ni musika zala izan naiz beti danik, batez ere rock zalea, eta lagunari esan nion, gustatuko litzaken irametxa talde bat egitea, laguna neska zen, eta bilatu genuen beste lagun bat eta egin genuen neska hirukote bat. Bereziki Baztango herriko plazetan dantzatzen ziren dantza batzuk bai. Eta, hitza gerraten duen bezala, mutil dantza, mutilek dantzatzen zituzten. Baiona da hiri bat 25.000 jende dituena, eta Baionako festetan milioi bat jende etortzen da. Jendea etortzen da Parisetik, Marseillatik, Lyonetik, Bordaletik, Toulousetik, denetarik. Dantza jauziak dira, 19 dantza desberdin dira, eta plazan dantzatzen dira, borobil baten inguruan. Hasiera batean mutilek dantzatzen zuten, mutil ezkongabeak. Herri bakoitzean ritual garrantzitsuak egoten dira, diala alardea, diala mutil dantza bat, dela jentigen etorrera bat, danborra da bat, eta bai iruditzen zaigu espazio horietan ere nolabait ematen diala modu kondensatu batean, modu mikro batean, genero harremanak gure gizartean nola dauden, ritual horietan erreproduzitzen dira, igual modurik estremonetan edo bortitzenetan. Parte hartze puntu honetan, askotan, protagonistak edo mutilak izate diala, ez? Mutila izan, aurra izan, ezkondu izan, neska izan, ama izan edo dena delako izan, gogoa duenak dantzatzeko eskubidea izan beharko lukela. Antropologiatik aspaldian esan zen tradizioak asmatu egiten diala. Ez momentu batean zerbait asmatzen da eta hortik hasten da tradizio hori bere ibilbidea egiten. Funtzio ritual horren arabera, agintariekin zerikusia daukan, agintariak erabakitzen badu norek irekian hitzetan, alkateak irekitzen zuen lerro hori, ohiturari jarraikiz, emakume batek dantzatu beharko luke, fijo, alkatea.
Daizkanen alkate emakumezkoa baita. Kanta edo musika berri bat sortzen denean ere, gusto berri bat sortzen zaizu edo bintzat irrikia izango da, musikari gustatu zaidan edo zaidan haserrea adierazteko era bat, eta nik uste azkenan hori dena dela esperimentazio bat, eta gizonak esperimentatu duen bezala, emakumeok ere esperimentatu dugula. Hau da, orain dela ez askor arte, emakumezko personajeak gizonezkoek performatzen zituzten, eta emakumea mugatzen zen ama, alaba, emazte, maitale, roletara. Eta emakumeok geure ahotik kantatzen hasi geranean, nik uste hasi gerala emakume desberdinak dibujatzen. Beste eremu askotan gertatzen zaigun bezala beti elitzen gerala igual pixkat lau pausoatzea, esatea mundu hori gizonezkoena dena baino iruditzen zait, bai egon direla presentzian, eta evidentzian edo eskaparata bezala gizonak. Askotan galdetu izan digu ze nundi datorren izena, o... Zeni, jarrera provokatzaile batekin erantzutu duzu, potxos eta klito geha, eta feminista geha, eta... Baina igual kalin da adin konkretu bateko jendiai, potxos eta klito, da arpei batzuk jaso izan ditugu nahiko raruk, ez? Naiz da ulertu, ez? Potxos, klito... Ohitura da, eta ohitura danez, gizonak ateatzen ziren, orduan gaur egun ere, ez? Orain arte ohituta gauden umorea beti etzaigu asaigarri, emakumeak umorea egiten ere ez ditugu esparru publikoan hainbeste ikusi, beraz zailtasunak ere baditugu, erreferenterik ez daukagulako, baina hori gure buruei galdetzen ari gara nolako umorea egin nahi dugun, zein diren gure gaiak, ze gauzataz kantatu nahi dugun, nola kantatu nahi dugun. Emakumen umorea zer da ez? Eta azkenean horrekin esaten ari zarena da, orain arte egin den umorea dela, umorea, bat eta bakarra, neutroa, normala. Eta konturatzea dena dela eraikia. Eraikia gera gu, eraikia da umorea, eraikia da arrazoiketa, eraikia da emozionalitatea, eta orduan eraikia denez, deseraiki daiteke eta berreraiki daiteke. Askotan gure herriko gauza kulturalak edo gauza erritualak ohiturak ikusten ditugu gauza neutral moduran, ez? Askotan kostatzen dugu kanpoko erresago ikusten dugu ez dela parekidea edo gu ez daituztela kontutan hartzen eta gure herrikoak ez? Tradizioak inventatu egiten dira, eraldatu egiten dira eta iraun behar balin badute eraldatzea ezinbestekoa da. Espero nuen herritarren aldetik reakzioa izango zela, baina hala ere, horrek ez du esan nahi gustokoa dudanik horrelako erasoak jasotzea eta gainera herritarren babesa sentitzea horrelakotan. Uste dute zilegitasuna dutela emakume bat espazio publikotik botatzeko eta horren inguruan antolatu eta publikoki hori adierazteko. Tradizioa aldatu da beste modu batzutan eta ez da arazorik izan. Arazoa sortu da emakumeak parte hartzen hasi garelakoz. Deialdiak egin ditzazkegu Facebookez eta orain 30 urte edo inkluso orain 10 urte zegoen. Ez du inork plastiko beltzi jarri, mikrofono bat jarri degulako edo inork ez du erasotu inor mikrofonoa daramalako edo ez dakiz zer, ez? Orduan tradizioaren aldaketa horren argudio hori da beste violentzia batzuk justifikatzeko argudio bat, zalantzarik gabe. Alde negatiboa dudarik gabe da, jaia gaur egunean bi jai bezala direla. Dago alde batetik alarde baztertzailea, non emakumeek ezin dugun parte hartu, eta beste alde batetik dago alarde ofiziala edo mistoa dena, ez? Bertan emakumeek parte hartzen dugula. Gaur egunen erabiltzen dute emakumeek parte hartu dezakegula, zen badaukagu espazio bat non parte hartu dezakegu, baina azkenean zatiketa horrek sortzen duen lasaitasuna edo da udaletxeak erabiltzen duena ezerrez konpontzeko eta behar duguna da herri batean jai bakarra non denek parte hartu dezakegun. Beste hori de plaza teatziana, ez? De estena juartziana.
Hortan beti dazkau gure inseguridadia, ondo ingo deu, gaizki ingo deu. Gizonak hasi hasten dira, txarrak ere dira hasten direnean, eta emakumeak dirudi ezin garela txarrak izan, ja, ateratzen garen momentutik onak izan bar garela. Epaiketa hori ez, autoepaiketa eta kanpo epaiketa. Eta azkenen horrek bai pila baldintzatzeizu, mugatu iteizu, eta kostaitea zaizu esatia, benga bat, zeatik ezpa. Gustatzen dima zait, zeatik ez detingo. Emakume bat bateria gaizki jotzen, da hori, kotxean bezala, emakumea behar zuen, hori, beste epaiketa mota bat, eta azkenean horren kontra borrokatzea zaila egiten da. Nire garaian hasi nintzanean, neuzkan hiruzpalau referente, ez? Maialen Lujanbio, Ainoa Bera, Estitxu Arozena, Iratxe Ibarra, hiruzpalau hor zeuden. Gaur egun, hiruzpalau horiek pasa dira, ez dakit, 20 izatera, edo... Nik uste gure ezaugarritako badala letra feminista diala. Ni akortzen nahi psikiatra bat atezate abeste segina zeginela, eta xabikatasun letra, homofobia, lesbofobia, ibeira, ja gure kezka gorra islatzen zian. Antolatzaileren batek izan dezakela buruan emakume, ez dakit ez, mujer florero edo adornorako pieza bezala deitzea, horrek noski amorraraz egiten gaitu, baina nire posizioa gaur egun da mikrofonoan nik daukadala eskutan, eta badaukadala hori iraultzeko boterea, naizta batzutan nekosoa izan daitekeen hori, ez? Denak pixkatu dituta gaude emakume violinista bat ikusten, edo kantari bat, eta ez gauda dituta bateria jole bat, edo gitarra jole bat. Ez garela falta zaigun edo besamotzari falta zaion besoa, baizik eta besamotza bertsolaritza bera zela lehen, guk beso bat, bertsolaritzari zegokion beso bat behintzat ekarri dugula. Deitza izute emakume zerrelako da, kuota betetzeagatik. Ematen du, implizituki esaten dela, berez ez daukazula horregoteko behar den kalitaterik. Baina adibidez Euskal Herriko txapelketa nagusia izan daiteken, bertsoa neurtzeko irizpide objektiborik balego, nik ere ez dut 100% sinisten hortan, baina balego hori izango litzateke, eta puntuazioz sailkatzen diren horietako 130 dira emakumeak. Eta aldiz, edozein plazatatik antolatzaileek libreki deitzen digutenean, 120 dira emakumeak. Beraz zer da, kupoa ala betoa? Orokorren ez da, hilerokun ingurun hitzeken. Eta orduan, hortaz nahi dugu itzen ez, hileroko ez, gure gorputzan inguruko kezketaz, sexuaz, homosexualitateaz, lesbiana izatiaz, eta provokau pixkete bai jendia, hortan hausen hartzeko, kritikua izateko. Dantzatzen den herri guzietan parte hartu dugu, eta horrela jarraituko dugu, eta gehien bat ikusten genuelakoz herri batzuetan, bazirela emakumeak dantzatu nahi zutenak, baina beldurrengatik ez zirenak ausartzen. Eta gero lanen banaketari dagokionez, azkenen festetan dena dakiu gure etxetan bazkari ikaragarrik izaten die, arropa garbitu beharra, dena txuri-txurik atean nahi du urrengo honen kalea, eta azkenen norbatxe dago, egunero labadorai hartzen, otordu guztioi prestatzen. Erabaki gendun guk ere San Pelaiotan edo herriko festetan parte hartu behar gendula zertan. Eta, sukaldariak gea, gustatzen zaigu, eta orduan presoen basketa egiten da urtero, 27an. Beste emakume batzuk desfilatu nahiko dute, beste emakume batzuk mozkortu egin nahiko dute, eta nik ez niok bestelako zea bat emango, ez? Haiek lan hori asumitzeak ez du esan nahi, besteok ere rol hori edo funtzio hori asumitu beharko dugunik. Eta horixe da, egiten dugu saiatze gana egiten, bai presoen alde, eta bai herriko festetan guk ere parte hartzeko, horixe. Emakume hauek hori borondatez egiten baldin badute gainaz eskertu behar diegula. Ze bestela ere, nolabait invisibilizatzen ditugu edo desbaloralizatzen ditugu emakume askok egunero egiten dituzten zaintza lan horiek, ez? Ondo pasatze hortan ematen du emakumeok ez daukagula tarterik, ez? Osea, denbora asko pasa behar badugu kalean, dagoelako zakize txaranga edo kontzertua edo zakize inbardara zakizer, etxeko gauzak egiten eguneko handi batean emakumeak
geldituko gara, ez? Bueno, lan horiek bai iruditzen zaio banatu behar diela, o behintzat kontun hartu, lan horiek festetan ere beharrezkoa dela. Garbigailuk eta lapikoak beren kabuz ez diela ez da biltzeala, ez? Festetan puntu ahulak edo puntu beltzak emakumeentzako behintzat asko diala. Batetik esango nuke jaigiruan da beti erasoetako fantasma mamu hori daukaula, ez? Atzian gauetan beti jasotzen diala, ez? Erasoak eta beti alerta puntu hori daukaula. Festak egiteko erak, reflejatzen du oso ondo, islatzen du oso ondo mutilen edo gizonen festa egiteko moduak. Eran, inkluso agresibidade mota batzuk, dantza edo gizon maskulinoen formak eta estiluak, eta aldi berian ez dela ezer egiten jakiteko emakumeak nola egiten ditugun festak, nola dakigun festetan gozatzen, ze gauzei ematen digun garrantzia. Arazoaren edo arazo ezberdinen iturri nagusiena dela San Ferminek izan duten masifikazioa, ez? Bereziki azken 15 urtetan eratu dira mito faltsuak, ez? Eta hortik giri asko ez, Nabarreriako iturritik botatzea, ez dakit zer, halako mito faltsuak saldu dizkiete turistikoki atzerriko jendeari, eta saldu da Iruñako edo San Ferminen irudi bat, zeinetan dena permititua dagoen, ez, edo ez dagoen debekurik, ez? Bueno, ni mugimendu feministan lanean dagoenetik, egia esan da, salaketa ofizialik ez dira egon festetan. Baina egia esan da, beti daude beste motatako erasoak, ez, ukimenduak, piropo zikinak. Masifikazioa, bortizkeria, desfase etengabea, eta bereziki, horren ondorioz, eraso asko. Erasoak identifikatzeko ere kriston arazoak dazkagula, zailtasunak dazkagula. Lehenengo eta behin guk ere ondo pasa nahi degulako, eta ez dezulako sartu nahi, gatazka horretan edo. 2005an izan ziren bortxaketa batzuk, 2-3, eta Baionako auzapezak esan zuen ez zela harritzeko. Neskak ibiltzen balin baziren tangan eta toplesen, errezago zela bortxaketak ibiltzea. Baina eske gatazka sortuta da, norbaitek zure espazioa hartzen dunean, edo errespetua faltatzea izunean, edo. Gero erasoen aurren ikusten genuen askotan jarrera hartzen dela kontrakoa, ez? Erasotzaileen kontra, eraso lesbofoben kontra, matxisten kontra, ez dakit zer. Eta guk horri pixka huelta eman da positibo izaten saiatzeko, brigada feminista antolatu genuen, jaigiro feminista, ez horre positibo bezala. Urrengo urtean, beraz, nola problema ezen violentzia sexista, baina nesken jaskera, Baionako Herriko Etxeko programan markatua zen neskek eraman behar zutela une teniko rekte, beraz, jaskera zuzena. Bizik azarretu ginen horrekin. Hemen ipurdi bat ikutzen dut edo bat ikutzen dut edo estremora eraman da norbait bortxatzen dut. Nien naiz inoiz izan bortxatua, baina pila bat aliz izan naiz erasotua. Edo esku bat ipurdian, edo insulta sexista bat, edo begirada zikin bat. Da, beti baduzu, denetan. Da, eromena da, alde hortatik eromena da. 2011an izan zen, 2 bortxaketak izan ziren, eta prokuradoreak, fiskalak esan zuen, bai, bortxaketak esan zirela, baina ez zela zirkunstantzia agravante, danak neskak mozkorra zirelako, eta gero zirela gogoratzen, nola gertatu ziren gauzak, eta alkoholak alde batetik sustatzen du bortizkeria, eta gero reakzionarioei argudioak ematen dizkiete gauzari larritasunak entzeko. Danak ondo pasatzeko zea bat izan da, kontraesankorra ere izan daiteke, batzuk zergatik pasa behar dugun hain gaizki, beste batzuk horren ondo pasatzeko. Ezin dugu naturalizatu eraso bat, ezin dugu esan eraso hau txikia da, handiagoa da, hau ez dakit zer da. Kostatzen dela identifikatzea momentua. Hain ditugu onartuta, zoritxarrez emakumea edo neska artean hitz egiten dezunen, inor gutxik esango dizu, ez zaiola bere bizitza guztian olako ezer gertatu. Nik ez dut topatu. Txosna batzordean parte garen heinean planteatu dugu protokolo bat bai parte hartze parekidea egoteko,
eta baita ere erasoan inguruko protokolo bat, erasoak ekiditeko edo eraso bat gertatzen baldin bada, adostuta egoteko eman beharreko erantzuna. Emakume batek esaten duenean, tipo honek ipurdia ikutu dit, emakume horrek ez dezan beldurrik izan, ingurukoek ze esango dioten, bestua sentitu dedin, eta ez epaitua, gaizki egin duena, mutila dela eta erasotzaileen aurka gizarte guztia jarri dedila. Alkohola ez da izan behar aringarri bat, bortxaketa beti krimena da naiz eta mozkorrek egin. Eraso existen inguruan egin ditugu buzoi batzuk, eta txiki more batzuk, emakume bakoitzak ikusten edo pairatzen dituen eraso ezberdinak, nolabait trasladatzeko. Hori uste dugu erasoen kontua salatzea ez dagokiola bakarrik bilgune feministari, eta horregatik urten erabaki dugu herri eragileekin hitz egitea eta eskatu diegu beraiek atera dezaketen beraien mezua edo eraso sexistena salatzen, ez bakarrik geratzeko beti bilgune feministaren baitan. Neri musikak emakumetu egin nau. Ez nituen sentitzen emakumearen hainbat aserre, eta nire musika munduan sentitu duten matxismoak, sentitu ditudan hainbat bazterketa, hainbat jarrera, hainbat aserretu egin nauta hainbeste edo impotentzia bihurtu sortu didate, sentitu dutela emakumetu egin hauela, zentzu guztietan. Nik handia suntitzeu, azkenen 550 kiloko harritiak adizea 8 neskagea, eta azkenen kilo desente dia bakoitzantzako. Azkenen beti nahezu gehiago egin da. Plazan zaudenian saiatzea dana ematen da, azkenen da pixkat liberatu sentimenduk eta pixkat ezagatu zekore balio, niretzako balio, nire bintzat bai. Ikustezan mutilan kirola zala, herri kirolak generalen mutilak ite zituela, eta azkenen tokatu zitzegun festa batzuta jun, da beste emakume batzukin apostu txiki bat iten oiteko pikatze ginen, probatu, gustatu, jarraitu, eta iaia urte erdia pasada, eta hemen jarraitze dugu guztua. Ikusi dugu ondo emate zaigula, zehozein lehikela eta guztu hiltzera. Hasieran pixkot, emakumeek ikusita, normali noain arte gizonezkoek ikusita harritiran edo harria altxatzen edo emakumeek ezin duela bezala ez, baina hasiera baina gero ohitu egiten dire ikusita bai posible dugula. Ni uste lehen baino gote ikusula jendia neska eta harri batzen ikustia, eta harri gautzen bezala askoan, gizaproban, o beste deportetan ez. Batzutan beti egoteia plazan da komentaiok neskak, baina azkenian esatean bezala kasoik ez da aurrea. Momentu txarroiek etorkizunean merezi izango dutela pentsatzen dut, eta gainera esperientziak horrela erakusten dit. Orduan nik hemendik animatzen ditut beldurra duten guzti horiek plazara ateratzea eta aurre egitea, eta denok elkarrekin egiten badugu erresago da noski. Neurririk oraingoz ez da ia ez hartu. Beraz alde batetik instituzioetatik implikazio bat maila instituzionalean hau konpondu dadin, baina herriaren aldetik ere bai, ikuslegoaren aldetik gauzak egin behar dira. Nik printzipioz ez nuke inola ere kontemplatuko bakoitza bere aldetik planteatzearen formula hori. Irreala da, batea bizikea, bizitzako hainbat esparru konpartitzen ditugu, batea eraikitzen dugu eta festa kontestuan ere batea egin behar dugu. Beltzen bozka eskubidearen alde ere bai, referendum bat egin izan bazuten, hemen eskatzen duten moduan, ezen aterako eta gaur egunan normaltzat jotzen dugu, ez? Eta eskubide unibertsala dela bozkarena. Jaietan parte hartzarena iguala izan behar du. Guk ere garai txarragoak edo gure buruarekiko sinesmen gutxiago daukagun garaietan, sentitu behar dugula bide bat egiten ari garela, batzuetan noski gure autoexigentziak hau eta bertso saio onak egin nahi ditugu, baina ahulagoak diren garaietan ere beti utziko dugula zerbait dibujatua, emakume firma bat hor geldituko dela eta erreferenteak sortzeko egotea ezinbestekoa dela.
Garrantzitsua iruditzen zaigu festak antolatzen dituzten eragileekin elkarlanean dagoen horretan jardun geha. Bai parte hartzean, bai protagonismoa ematen dauden elementu diskriminatzaile guztiak ezabatzen, ez? Berdintzai ze musika jartzen dugun, ze irudi transmititzen dugun, ze hizkuntza erabiltzen dugun, inkluso, beste kasu larriago batzutan, ez? Nun eragozten den emakumeen parte hartzea, nun ez bultzatzen den, ez dan bultzatzen. Da egiten dugun pausu bakoitzari azkenean gehitzea, ez? Beste ikuspegi hau. Gora Iruñak urte osoan zehar lan egin du kultura maila igotzeko San Ferminetan, eraso sexista gertatu ez dadin. Horregatik udalarekin 2 bilera izan genituen, konpromezu batzuk eskatu genizkion, prebentzio kanpaina potente bat egitea, nun hoteletan, kanpinetan fitxa informatibo batzuk ematea eta hemen ez dela guztia permititzen. Herri mugimenduarekin ez du konpromezu zehatzik hartu, asko hitz egin eta gutxi egin. Gauza hauek aldatzen hasteko joango nitzake institutuetara. Ingo nuke lan askoz ez gehiago gurasoekin. Instituzioa ere esan guraso, instituto, irakasle, gaztiak ze pentsatzen duen, gaztiak hasi behar duen txipak aldatzen, ikuspegiak aldatzen. Batetik da prebentzioa. Hau da, festak iritsi aurretik, alde batetik lantzea emakumeekin autodefentsa feminista, ez? Nolabait gu gure burun jabe izateko, konfiantza izateko eta azkenen gaitasune daukula ere, erasoi edo gure bizitzan gertatzen aldien beste gauzei aurreiteko. Ez, oain gauzak aldatzen doaz, oain musika munduan emakume gehiago daude. Niri, egia da eta oso positibo iruditzen zait, emakume gehiago daudela, oholtzetan ikusten direla gehiago, baina batzutan ere iruditzen zait ere, pixkat kontzientzia garbitze hutsa dela, ez? Ikusten ditugulako edo dauden gutxiak ateratzen ditugulako eta horietaz hitz egiten hasten garelako, ja pixkat horrekin konformatzen garela, eta nire iruditzen zait, ez, azkenan presentziakin konformatzen bazera, hori, azkenan nitezu konformatu eta gelditu eta erosotu, eta ez, niretzat hor dago lanketa bat, hausnarketa bat. Guk ondo pasatzi ez gain, kalien referentzi puntu bat bilakatzen magea, jende batentzat, ez, jende gazti bat horrena eta zeta bebitu, zautzetu neskaueko ez, baina hori tebe, nik izatik ez. Gauz eta argiago daukat festak egituratik aldatu behar ditugula. Ez, eta benetan denentzako festak nahi balima ditugu antolakuntzatik saiatu denen ahotsak eta denen beharra jasotzen festa batzuk antolatzen ditugunean. Gure seme-alabai hau azaltzen diogunean, asaldotuta dituko dutela historia. Ez dute besterik ezagutu, emakumeak plazan ikusi dituzte eta beraien dako normalidadea hori da. Ordan oso positiboa, naiz eta beti ere insistitu nahi dut maila personalean bidean gauza geldituko diren, hori bai. Herritarrak eta hurrengo generazioak ere ikus dezaten, emakumezkoa izan edo gizonezkoa izan eskubide berdinak ditugula eta berdinak garela bai etxean eta bai plazan. Eta garbi dago momentu hau gabe naturaltasunez denek dantzatzen ahalko dugun momentuik ez dela geratuko. Hortaz, espero dezagun zerbaitetako balio izatea momentu txarronek, beste momentu hobeagoko batzuk noizbait ere izateko. Eta herri mugimenduak eta herri eragileek bidezka ezberdinak marrazten hasi dira, ez? Eta bide horretan ikuste dut lan handia dagoela egiteko, baina aurrera goazela, ez? Bilgune feministak eta mugimendu feministak txosna bat izatea azkenean dela erreferente bat, presentzia bat dela herrian, ondo pasatzeko eta jaiak disfrutatzeko eta jaiak eraikitzeko modu feminista bat, praktikan jarriko dugu jai giro feminista hori eta hori oso baliagarria da. Yo creo que la única medida posible aquí en este pueblo es la medida política, o sea, posicionarse y reivindicar el puesto de la mujer como lo tiene que tener, y punto. Ez da, ez referendumik ez ezer behar, jendea kontzientziatu behar da, eskubide bat dela, eta onartu behar du, azken finean alarde bakarra behar dugula herri guztiarentzat. Es el alcalde el que tiene que dar el paso y decir hasta aquí hemos llegado y se acabó, punto. Festa honek behar du izan parekidea, behar da gogoeta feminista sartu hortan. Bai, aurreratzen goaz, baina oso mantxo, eruditzen zait, polita dela, olako egitasmoak daudelako, hitz egiten ari garelako, jende asko, emarrok bezalako proiektuak egon direlako,
egon hemen gaudelako hau dena kaleratu nahian, baina ez gaitezen hemen gelditu. Ez dedila egon festetan espazio dekintza bakar bat, inor alde batera utziko duenik.